Arratzalde on danoi, iraileko plenoakin hasiko gara, Kontxi. Gai-zerrendako lehenengo puntu da uztailaren 17ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Baho batez, onartuta gehatzen da. Bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak, ez daukazu esar? Vale. Hirugarrena, diruzaintza plaza, diruzain plaza birklasifikatzea. Orain arte, Bergarak udalak bere diruzaintza plaza udaleko funtzionario plazarekin betete izan du. Azken urteetan, udaleko lanpostuen zerrendan desagertzean aurrikuspena egin bada ere. Ikusita, martxoaren 16ko 128/2018 errege dekretuak bere 14. artikulan dionari jarraituz, Bergarako udalak duen idazkariaren sailkapena bigarren mailakoa izan da, idazkaritza bigarren mailakoan segunda klase sailkatuta duten tokiko erakundek diruzaintza plaza bat izan behar dutela eta derrigorrez gaikuntza nazionala duen funtzionario gordeta izan beharko dela proposatzen da. Diruzain plazaren kalifikazio prozesuarekin hastea. Horretarako, Bergarak udalak lanpostuen zerrendan diruzain plaza sortuko luke eta ezaugarrak izango luke hemen kuadroan azaltzen dienak. Plaza horren egitekoak beste batzuen artean, martxoaren 16ko 128/2018 errege dekretuaren 5. artikulua jasotakoak izango lirateke. Horrez gain, kontu hartzailearen ardurei erantzungo eleke ura falta denean oporretan edo gaixotasun baja dela eta. 3. Plaza honen egitekoa kontuan izan da, dagokion hizkuntza eskakizunaren definiziorako prozedura martxan jartzeako eskatzea Euskara Departamentuko buruari. Proposamena egin eta hizkuntz politikarako dagokion departamentura bideratuz. Laugarrena, diruzaintza plaza gaikuntza nazionaleko izarekin sailkatzeko eskaera luzatzea toki administrazioetako harremanetarako eta administrazio erregistroetako zuzendaritza edo dagokion organoari. Proposamena onartzen aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, udalaren zero tolerantzia aitorpena. Antolakuntza batzordeak honako adierazpen hau onartzeko proposamena egin du. Udalean hainbat langileren aldetik ematen ari diren desegokiak diren hainbat jarrera ikusita eta laneko arriskuen prebentzio teknikariarekin gai aztertuta ezinbestekotzat joda udalaren aldetik ondorengo aitorpena egitea. Personaren duintasuna, intimitate personala eta irudia, nortasunaren hazkunde librea, tratu du berdintasuna, diskriminazio eza, bai eta osotasun fisikoa eta morala ere oinarrizko eskubidea dira eta ukaezinak. Printzipio eta eskubide hauen kontrako jarrerak lan eremuan kaltegarriak izateaz gain onartezina dira. Horien artean aurkitzen dira jasarpen morala edo psikologikoa, jasarpen sexuala, sexuagatik edo generoagatik ematen den jasarpena, desgaitasunagatik, adinagatik, sinesmenengatik edo orientazio sexualagatik ematen den edozein tratu diskriminatzaile. Eta personaren, duintasunaren kontrakoa den beste edozein jarrera irregular. Beraz, Bergarako udalak lanean mota horretako edozein praktika arbuiatzen eta debekatzen du, eta ez du halakorik onartzen. Zentzu honetan, Bergarako udalak zero tolerantziako politika esartzen du lan eremuan. Ez da inolako indarkeriarik onartuko ez justifikatuko, eta behar diren neurri guztiak hartuko dira hori desagertarazteko. Bai edozen portaera edo jokabide desegoki, iraingarri edo humilagarrien aurrean. Bai tratu duina izateko eskubidea kaltetu daitekela konsideratzen denean. Honen helburua da langileen osasuna zaintzea eta eskubidea bermatzea. Honez gain, langileak konbidatzen ditu edozein gertakarien aurrean keja bat aurkeztera.
Bergarako udalak konpromiso hartzen du aurretik aipatutako eskubideak bermatzeko, eta jokabide haiek modu konfidentzial, serio eta zorrotzean ikartzeko. Eta hala badagokio, aurrera eramango du haiei buruzko jarraipena, kontrola, hobekuntza, prestakuntza eta bar. Politika hau praktikan jartzeko ezinbestekoa da, guztiok, zuzendaritza politikoa, langileen ordezkariak eta langileak elkarren arteko konpromiso hartzea egoera hauek prebenitzeko eta lehenbailen tratatzeko. Horrela, arriskuen edota lan arriskuen aurrean, babes eraginkorra izateko eskubidea bermatu ahal izan dadin. Aitorpen hau, onartzaren aldeko botoak? Aho batez, onartuta geratzen da. Bosgarrena, 2023ko bigarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa kontu ematea da besterik gabe, kontu hartzaileak prestatu du informazioa, eta adierazten zaizue aurrekontuaren udalaren, euskaltegiaren eta Mispiralden ejekuzioaren aurrekontuaren ejekuzioa nola doan. 6. Berakortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa. 2023ko bigarren hiruhilekoari dagokiona eta baita udal administrazioen faktura erregistroa eta berankortasunari buruzkoa. Kontu hartzea baita txosten bat egiten, guzti horren berri emanez, eta helburua da besterik gabe zuek jakitun izatea. 7. 2023ko 6. kreditu aldaketa onartuz, 2023ko ekainaren 13an emandako dekretuaren berri ematea. Kreditu aldaketa horretan, kreditu globaletik urbanizazioetara 76.030 euro pasatu zien. Eta besterik gabe zuek jakitun izateko. Aspaze Gipuzkoa elkartearen kalefaziorako aerotermia galdara sartzeko baimen eskaera eta Aspazerekin udalbatzak 2021ko urtarrilaren 25an onartutako hitzarmen berritua onartzeko proposamena. Bere momentuan, Ibaiondo 9 udalak duen eraikinaren erabilera eman zitzaion baldintza batzuekin, eta noain horri gehituko litzaioke horren aldamenean lurzoru publikoaren beste metro tardi inguru. Obra baimena emango litzaioke eta baita hitzarmena onartuko litzeke hori zati horren erabilera ere beraiei utziz baldintza berdinetan. Eta noski alkateri emango litzaioke almena hitzarmen hori sinatzeko. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta gehatzen da. Bederatzigarrena, hiri antolamenduko plan orokorreko 54. areako plan bereziari behin betiko onarpena. Hasierako onarpena eman zitzaion martxoaren 23an dekretu baten bitartez, horren ondoren erakusgai egontzan da erakusgai ondoan epean ez da inolako alegaziorik aurkeztu, bestalde, zerresana zuten erakundeak txostenak egin dituzte, txostenak aldekoak izan die, eta azkenean, Marko Segurola Jimenezek, Soraluze Kooperatibaren izenean, ingurumen txosten estrategikoa aldeko izan dela kontuan hartuta, aurkeztu do behin betiko testua eta proposamena da. Testu horri, behin betiko onarpena ematea, etendat zeuden udal baimenen suspensioa altxatzea, Eusko Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiko Mugikortasuna, Turismo eta Lurralde Antolaketarako Departamentura behin betiko onarpenaren espediente administratiboa eta dokumentu tekniko sigilatua paperean eta euskara informatikoan bidaltzea, eta hori egin ondoren, iragarki bat argitaratzea, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta tokatzen den egunkarian,
hirigintza arauekin. Eta erabakia noski Solaluzeri jakinaraztea. Hau onartzaren aldeko botoak, bau batez, onartuta geratzen da. Hamargarrena, batzorde informatzaileetako lehendakaritza eskuordetuz 2023ko irailaren 14an emandako berketuaren berri ematea. Besterik gabe, alkateak batzorden lehendakaritza eskuordetu du, ondorengo zinegotziengan. Antolakuntzako batzordekoa Ainhoa Leterengan, lurraldekoa Markel Azkargortarengan eta herritarrena Maite Usabaiarengan. Da besterik gabe jakitun izateko. Erretiroko adina aurreratzeagatik enplegatu publiko baten saria ordaintzeko eskaera eta sariok ordaintzeko segitzeko legezkotasuna dela eta. Txosten bat eginda eta txosten hori kontuan hartuta honako erabaki hau hartzea proposatzen da. Erretiro aurreratuari buruzko neurriak 2022ko martxoaren 28ko osoko bilkuran Bergarako udalak onartutako plan estrategikoetan jasutakoak indargabekoak direla ulertuta ondoriorik gabe aitortzea eta ustea. Borondatezko erretiro aurreratuarekin lotutako prima eskaerak onestea, eskaera eta borondatezko jubilazio erabakia, Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratu aurretik gauzatu badira. Erabaki hauek udal honetako langileen ordezkari jakinaraztea. Eta erabakia baita Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Onartzaren aldeko botoak? Baho batez, onartuta geratzen da. Gai-zerrenda eskanpo eta eskaera eta galderen puntura pasatu baino lehen, ostiralean bidali genizuen gai bat gure astu zitzaiuna sartzea. Eta da, Bergarako udala eta Angiozarko eskolako ikasleen gurasoen elkartearen arteko hitzarmen baten onarpena. Gai hori aztertzearekin ados zaete? Hori adierazita, eta gai hori aztertzea erabaki, aldeko botoak, gaur onartzearen aldeko botoak, aztertzearen aldeko botoak barkatu. Hau batez, bale, orduan nahi puntua aztertzen azten geha. Proposamena da, Angiozarko ikasleen guraso elkartearekin hitzarmen bat sinatzea, goizetan zaintza zerbitzu bat bertan eskaintzeko. Bergarako udalak 2023-2024 ikasturterako 1.307 euroko diru laguntza emango luke eta ondorengo 2 ikasturtetan berriz diru laguntza izango litzeke gastuen 125% parekoa eta gehienez 1.307 eurokoa. Proposamena da hitzarmen hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Baho batez, onartuta geratzen da. Azkena, eskaera eta galderak. Beste gairik ez dagonez, bukatu zaten mongo dugu plenoa. Eskerrik asko danoi.